Urtarrilaren 19an, gaueko 12etan, bandera altatzean emango diote hasiera San Sebastian egunari Donostian. Aurten, 106 danbor taldeek zeharkatuko dituzteango kaleak. Haietako gehi, gizonez bakarrik osatuta daude. Eta bakarra da, emakume soilik osatuta dagoena. Aurten, Donostiako udalak, gizonez eta emakumez osatutako talde mistoak baino ditu lagundu diruz. Ramon Etxezarreta, Donostiako udaleko kultura ordezkariak, berdintasun legean oinarritutako erabakia izan dela argitu digu. Dirulaguntzan oinarri berririk horrela esan da, ez dago, oinarriak iazko berdinak dira. Aurten esan dena da, dirulaguntza erabakitzerako garaian kontuan hartuko direla legeak sexuen arteko diskriminazioari buruz esaten dituenak, eta zentzu horretan dirulaguntza emango zaiela legea betetzen dutenei bakarrik. Pausoak eman behar dira berdintasunaren bidean, ez? Dago pausoak emateko borondate politiko osoa geneukan, ez? Baina zentzu horretan gure zerbitzu juridikoek ere gogorazi dute legea bete beharra, eta ez da mugimendu espezialik ez da egin, naiz eta gero reakzio publikoak beste zerbait adierazi baldin bat dute ere, ez? Baina batzutan, informazio oso egokiak ez izatea, ez da komenigarriena izaten, iritzi zuzen bat edukitzeko asuntoei buruz. Soilik gizonezkoen taldeak izatetik, mistoak izatera 3 pasatu dira aurten. Bidebietan, Partezarreko Esperantzan eta Marazarreko Baskonia. Esperantza taldearen entzegu baten lekuko izan gara, eta Josune Garzia Dandoinekin hitz egiteko aukera izan genuen. Ilusioekin, danborra gaia zarra da, baina emakumeak sartzea aukera izan dugu aurten, eta nik uste pauso importantea dela. Eta ilusioekin, danborra da polita da, Altezarretik hande joana, arratsaldean, eta ilusioekin. Danborra da honi beti da nik bizi izan dut, ja sortu zenetikan, nire lehen Gurtzuzarrenak irtetzen hasi zian, gero nire senarra ere bertan irtetzen hasi zan, eta beti da nik izan dut. Danborra da honen ilusioa. Eta aukera izan dut aurten, eta apuntatu nintzen, eta suertatu zait. Donostiako udalak hartutako erabaki honek zerezan handia eman du. Josunek aurrepausua dela uste du. Polemika? Ez dakit. Polemika nik uste beti egoten dela, leku guztitan, tradizioak dauden lekutan eta, emakumeak ere pixkanaka sartzen hasten dira, eta behin emakumeak bere leku hartzen dula, tradizio egietan, ez dakit, nik ondik usten dut. Zerbait, gainean nik uste dut hemen, danborradaren asunto honetan emakumeak bere lekua dauka emakume bezala, aguadora bezala atatzen bezala, bere lekua da. Zela atatzen danbor edo bezala, edo soldadu bezala, azken batean denak dakigu danborrada jotzen. Txikitatik jo izan dugu, da orduan, oitzea da, beraiekin, da, seguraski begiratuko ditutela pixa lupa batekin, nola egiten ditugun gauzak, baina nik uste ondateko dela. Ez dut uste beraiek baina okerro jotzen dugunik, ez dut uste.